Ez, lehenago, guazen Eire pixka bat ikustera. Eire! Eire Maia, Eire Zalegi, hementsa ditugu. Zorionak bikote, amazuen. Tautikan, utxunetikat, hautika hotxoak burua miaka, beti tantaka, biakatu arte, este kanta bat. Zenbat zentzazio, gabezi lekzio, bializ pentsatu. Eta ezagutzen ez baituzu Eiretik, Eire dira biak, Zumaitik datoz, eta ez baituzu ezagutzen sartu harakatu guri behintzat asko gustatu zaizkigunak honezkero ibilbide txobat egina dutelako. Ibilbide dezenteko aguna berriz, Gorka Urbizu, baina azenolako taldea interesgarria jakimina baldin baduzue, joan eta ikusi entzun, gozatu, hemen Insta-story horiek aipatu izkizuen egunak lehen eta bagoaz korrika, baina asteburua badator, mamitsu gainera, badakizu lantalde guztiarek izango duzuela hemen plato honetan, kolpez kolpe saioa. Besterik ez, mila esker, beste behin ere, hor bestaldean izategatik. Posible del Zure garapen pertsonal eta profesionala bermatzen duen lanbidea. Etorkizun seguruago bat guztiontzat. Ertzaintzan eta Euskadiko udaltzaingoetan sartzeko deialdi bateratu berria. Zatoz Euskal Poliziara eta eman zure onena.
¡Ey! Ya vale. Nafarroako gobernuak iazko abenduan onartu zuen merezimenduen dekretuari buruzko ebazpenean, Nafarroako kontseiluak legez kontrakotzat jo du eremu mistoko osasun arretan euskara jakitea meritu bat izatea. Euskalgintzaren kontseiluak eta behatokiak salatu dute izpen horrek euskara eta hizkuntza eskubideak mespretxatzen dituela. Euskal Herriko kulturegileek bat egin dute Palestinako genozidioa eteteko eskatzeko. Hainbat sortzaile eta artistak manifestazio nazionalera deitu dute martxoaren 17irako Donostian. Kulturatik genozidioari stop egitasmoa sortu dute Palestinako herriari elkartasuna adierazteko. Kutxabankek 510,7 milioi irabazi zituen iaz, 2022an baino 154,5 gehiago interes tasa handiek negozioa ditu diotelako. 57 milioi euro ordaindu ditu bankuen gainerako zerga berezian. Emaitza oso ona dela onartu du Anton Arriola Kutxabankeko presidenteak eta bankuek oro har ospe txarra dutela jakinda kopuru batean bildu du bere erakundeak gizarteari egin dion ekarpena. 1.314 milioi bankuak fakturatutakoaren 170%. Espainiako Auzitegi Goreneko zigor aretoak aho batez erabaki du Carles Puigdemont, Kataluniako Generalitateko presidente ohia, eta Ruben Wagensberg, Kataluniako Parlamentuko diputatua, terrorismoagatik ikertzea tsunami demokratikoaren aferan. Magistratuek uste dute Puigdemont eta Wagensberg galdezkatu eta inputatu behar direla, eta horregatik abiatu dute haien kontrako auzi kriminal bat. Israelgo armadak 100 lagunetik gora hil eta 100 zauritu ditu gaur Gaza hiriaren hegoaldean, laguntza jasotzeko zain zeudela zerrendako osasun ministerioak jakinarazi duenez. Kopuru horiek aintzat hartuta joan den urriaren 7an gerra hasi zutenetik militarrek gutxienez 30.000 lagun hil dituzte. Atzokoan, 2 urte bete ziren, frogarik gabe Pablo González kazetaria Polonian atxilotu eta preso sartu zutela. Hau dela eta dozenaka lagun elkartu ziren atzo Gernikan askatu dezatela eskatzeko. Elkartu garen jendean, garrantziaren zantzu bat, gizartea dauelako, hainbat guzurren pentsura, bukatzea gura dugu, zugaz dagoan zentsura, urak joan daitezela, barriro bere lekura. Gehiegizko bihurtu da, 2 urteko urte muga, indarra joan daiala, sartu zaituen lekura, ez dugu jarraitu behar, ikusle batzun modura, galdu egiten dalako, ondo zaintzen ez tanura.
Gabon deizuela, Euskal Herriko denetariko kulturegileek ez dute ohitu nahi Gaztan gertatzen ari den genozidiora eta horregatik bat egin dute kulturatik genozidioari stop egitasmoa sortzeko. Donostiako San Telmo Museoan aurkeztu dute gaur euren burua eta bi helburu nagusiak zehaztu dituzte. Batetik Palestinako herriari elkartasuna adierazi nahi diote eta bestetik Palestinaren genozidioa eteteko eskatu dute. Ohitzen denak ahaztu egiten du sarri zertara ohitu den. Horregatik, ez azteko, guk ez dugu ohitu nahi. Ez dugu ohitu nahi gizatasunaren galeraren eta izuaren normalizazioaren aurrean. Ez dugu ohitu nahi estatu arrazista eta kriminal batek egunero 100 pertsona errugabe hiltzera. Krudelkeriara ohitu eta hanzturan bizirenari, ohitura lazgarriagoetara makurtu eta hanztura handiago batean murgiltzea beste etorkizunik ez zaio geratzen. Mobilizazio handi baterako deia egin nahi dugu. Mobilizazio hori Donostian izango da, martxoaren 17an, eguerdiko 12:00 eta horretarako deia luzatu nahi dugu. Kultur eragile artista talde bat gera, gizarteko eragile moduan, artetik eta kulturatik erantzun bat eman nahi duguna, eta naiz eta guretikan abiatzen den, zalantzarik gabe, gizarte osoari dei egiten diogu, bat egiteko, eta espero ezagun denok elkar ikusiko dugula. Kasu honetan, alderdi ederretikan abiatuko da, haizen horraziraino, espaloietatikan gertatuko den mobilizazio bat da, modu berezi batean, ibilbide guzti horretan ere arte disiplina ezberdinetako kide eta artistek euren agerraldiak egingo dituzte, mobilizazioa lagunduz. Gure helburuak nagusiki bi dira. Alde batetik, herri palestinarrari elkartasuna adieraztea, eta Palestinaren herriarekiko genozidioari stop esatea eta amaiera ematea. Ia 30.000 hildako daudenean genozidio batean, zenbat amets gaizto ere egiten ditu minak etorkizunean, zenbakietara ekartzen dugu bizitza, zenbakietara errazago ohitzen garelako zauri irekietara baino. Baina zenbakiek ez dute dena kontatzen. Zorionez, oso anitza, zabala eta plurala izaten ari da, eta jendearen erantzuna unkigarria, seguraski hori da jendearen gogoaren adierazgarri. Genozidio baten aurrean gaudelako apartheid sistematiko baten aurrean. Horregatik eskatzen diegu gure agintari eta politikariei Israelekin dituzten harreman komertzial, militar eta diplomatiko guztiak bertan behera uztea. Sarraskiaren aurrean, Europar Batasunari eskatzen diogu neurritinkoak arditzala erasotzailea bere oldarraldi basatiari amaiera ematera behartzeko. Behin betiko suetena okupazioaren amaiera eta gizon emakume eta haur errugabeen aurkako indarkeria etetea. Bilabonako gaztea arrebotez zauritu zutela baieztatu du Ertzaintzaren barne ikerketak. Herritar talde batek aurkeztutako mozioan Euskal jendartearen aurrean azalpenak emateko eskatu diote Erkorekari. EH Bilduk mozioaren alde egin du eta EAJak eta PSek kontra. Kale honetan, indarkeriaz sartu zen ertzain taldeak erantzukizunei aurre egin behar dio. Eutsi doia, familia. Bide luzea dugu egiteko, oraindik, baina denok batera lortuko dugu. Bi pauso eman dira hilabete honetan, martxoaren 3ko biktimak oroitzeko zentroa eratzeko proiektuan. Gogora institutuak eta martxoak 3 elkarteak lankidetza hitzarmena sinatu dute eta gunea kudeatzeko fundazioa eratu. Gaur, agerraldia egin du biktimak oroitzeko elkarteak eta urtean zehar egin beharrezko zenbait ekintza proposatu ditu. Martxoak 3 memoriagunea eraikitzeko prozesuan aholkularitza eman eta aktiboki parte hartzeko prest daudela adierazi dute Martxoak 3 eta Memoria Gara elkarteek. 3 urtez luzatu den prozesua eta gero memoriala sortzeko prozesua fase berrian sartu da. Fundazioaren eraketa ofizialarekin eta Martxoak 3 eta Gogora institutuaren arteko hitzarmenaren sinadurarekin. Mugarri hauek elkarlanerako bidea irekitzea espero dute elkarteek. Guretzat ezinbestekoa da adostutako metodologia bat ezartzea eta adostutako metodologia horretan
gure testigantza, gure egia, 50 urte luzez borroka hau bizirik maiten duten borrokalari hauen hitza, memorialaren eraikuntzaren ardatz izatea. Orain lanean jartzeko momentua dela adierazi dute. Nerea Martinez eta Arturo Bal izango dira Martxoak 3 elkartearen ordezkariak patronatuan. Julen Diaz de Argote memoria garako kidea, bere aldetik, memoriagunea diseinatuko duen lantaldearen arduraduna izango da. Proposatzen dugun ideietako bat, bada elizan bertan dauden sarraskiaren astarnak bestea. Horretaz gain, uste dugu garrantzitsua dela baita ere, azterketa edo ikerketa arkeologiko bat egitea, eta badugu bigarren puntu garrantzitsu bat, biktimen elkartea. Osatze duten pertsonen ondare materialaren inventario bat egitea, ez? Sarraskiaren 58. urteurrenea betetzear dagoenean, hilketen arduradunak zigorrik jaso gabe jarraitzen dutela salatu dute ere. Estatu terrorismoaren biktimok jasaten dugun zigorgabetasuna eta diskriminazioa. Eredu Espainiarra bere horretan jarraitzen du. Eta gure historiaren parte denez hau ere bai, ondo islatuta egon beharko du ere memorialean zigorgabetasun eta diskriminazio hau. Biktimen eta euren borrokaren oroimena bizirik mantendu eta eguneko borrokekin lotuko dituen memoriagunea eraikitzeko lanean jartzeko prest agertu dira Martxoak 3 eta Memoria Gara elkarteek. Ikasle abertzaleak taldeak antolatuta, atzo eta gaur Herri Unibertsitatea egitekoak ziren, EHU Euskal Herriko Unibertsitatearen Gazteizko kampusean, alabaina bertan bera utzi dute. Polizia unibertsitatetik kanpo egon behar dela aldarrikatzeko mobilizazioa burutu du ikasle abertzaleak taldeak. Herri Unibertsitatearen testu inguruan taldeko hainbat kidek Gasteizko Letren Fakultatean itxialdia egin zuten asteazken arratsaldean, gaua bertan igarotzeko asmoarekin. Aitzitik, ertzaintzak fakultatean sartu eta ikasleak indarrez kanporatu zituen, hainbat pertsona zaurituz. Gauzak horrela, Herri Unibertsitateko egitaragua bertan bera utzi eta EHUren izaera poliziala salatzeko mobilizazioa egin dute. Argi geratu da, naiz eta saldu izan diguten urte luzaz unibertsitatea halako paradisu bat dela, zeinetan tolerantzia eta ikasleen kritikotasuna sustatu nahi den, antolatzen garen, independenteki antolatzen garen ikasleon aurreko erantzuna beti ere bortizkeria polizialarena dena. Polizia unibertsitatetik kanporatzeko deiarekin batera, masterrak doakoak izatea, ordaindu gabeko praktikaldiekin amaitzea eta etxebizitza gastuei aurre egiteko diru laguntzak aldarrikatu dituzte ikasle abertzaleak taldetik. Lerroburuetan esan bezala, Pablo González kazetaria 2022ko otsailaren 28an atxilotu zuten Polonian, Ukrainako gerraren ondorioei buruz informatzen ari zela. Atxiloketa horretatik 2 urte betetzen diren honetan, elkartasuna helarazi diote dozenaka herritarrek. Pabloren berehalako askatzea exigitzen dugu. Bere egoeragatik eskaturik Euskal Herrian bere urkoekin egotea ezinbestekoa baita. Prentsa askatasunaren aurkako erasoa da. Gatazkagunetan sarri ibilitakoa da Pablo González, eta horrelako testuinguruetan gertatzen dena informatzeko eskubidea du, eta gu informatuak izateko eskubidea dugu. Ulertezina da urte 2 hauetan guztitan biztakoa. Azkenik, kritika zorrotza plazaratu nahi dugu Europar Batasunak eta Espainiar Gobernu Zentralak orkestan diren utzikeriagaitik. Besteak beste, Poloniari albietzen ari dietelako oinarrizko eskubideen karta ez betetzea, nahiz eta dokumentori lotesle izan Europar Batasunako herrialde guztientzat. Pablo, askatu! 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 Pavel! Askatu! Pavel! Penie penaitzela berak hau ezin ikustie. Zer esango nik, oinartezan ez dotenik. Zer esan, daueneko ez dakizuenik. Ez da izango esan ez dogulako. Ezingo esan ez garbi jau, ez ozen hau, ez zarri jau. Jente asko galdetuten do, zelan zauzie, zelan dau bera. Pavel, bizitzako urte 2 lapurtutxo ezenin. Eldu lekurik barik, fetxarik barik, hau noiz amaitzuko dan jakin barik. Bueno, nik dakatez beran berbak, ez diz atzokuk, kartia arañeon jasona ben, baina abendun 11an bidali ban berak, pasaudiz hilebi tepiku, pasaudiz gabonak.
beran zenik ikusi estotzu zen gabonak, zorizondu bezin izen zuzenak. Beran berbak irakurriko dute zuzenien. Estoy a años luz de vosotros y de la realidad en la que estáis. Para mí no existe mundo más allá del bloque de prisión en el que estoy y del que no he salido desde comienzos de julio. No existen los derechos humanos, ni la Unión Europea, ni nada de nada. Solo existen 2 recuentos al día, un registro al menos, luces cada hora, esposas por detrás para todo, guardias y la penosa existencia de esta tierra basada en la envidia, odio y cobardía. Yo no pido ningún trato especial, simplemente que se dejen de sus mierdas y falsedades estirando tiempo, que esto no tiene justificación alguna. Eskerrik asko da nori. Gai zaldatu zabendu bukaeran aurkeztu zuten lehenbiziz bizipoza eskola eta martxan da ordutik. Atzo balioak zabaltzen jarraitzeko bizipoza eskolaren aurkezpena egin zuten. Ikusi. Bizipoza elkarteko kideek bizipoza eskola egitasmoa aurkeztu dute Donostiako Santelmo Museoan. Bertan izan dira bizipoza elkarteko kide diren Gipuzkoako kirolegokituen federazioko kideak eta egitasmoaren proba pilotuetan parte hartu duten Bertsozale elkarteko, Aratz ikastolako eta Amasorrain ikastolako kideak, Gartxot musikaria eta Beñat Gaztelumendi bertsolaria. Hezkuntza arautuan, ez arautuan, zein herrigintzan erabili ahal izateko gida didaktikoak bildu dituzte bizipozaeskola.eu webgunean. Bertan aurki daitezke hezkuntza formalera, ez formalera eta herrigintzara bideratutako hainbat material eta jarduera desberdin 9 gaitan banatuta daudenak eta bertan ere aurkituko ditugula egutegi bat, elkarteen nazioarteko egunak biltzen dituena, elkarteen atal bat, elkarte bakoitzaren material guztia jasotzen duena eta elkarbanatzeko txoko bat. Hezkuntza arautuari dagokionez, gida didaktiko horiek lantzeko ikasmaila bakoitzari bideratutako jarduerak prestatu dituzte. Eta hezkuntza ez arautuan berriz, hizkuntza mailaren araberakoak. Herrigintza atalean, Euskal Herriko herri eta auzoetan bizipoza dinamikak sortzeko baliabideak daude. Eta material osagarrien barruan, bizipoza elkartea osatzen duten 38 elkarteen baliabideak eta eskaintzen dituzten zerbitzuei buruzko informazioa. Bizipoza eskola webguneak filtro bidezko bilaketa egiteko aukera du, erabiltzaileak errazago aurki dezan informazioa. Guk azkenean edozein gai lantzeko, bizipoza eskolara ere jo dezakegu eta guk ere ikastetxe ezberdinetan sentsibilizazio saio ezberdinak egiten eta ordun azkenean hor lantzeko erabiltzen den materiala ere hor joango da azaltzen. Aurreko ikasturtean proba pilotuak egin zituzten Euskal Herri osoko hainbat ikastetxetan eta Itziar Otamendi Aratz ikastolako langileak azpimarratu du horietan parte hartzea aukera paregabea izan dela bere ikastetxean inklusioa modu errazagoan lantzeko. Eta honek lagundu diguna da elkarte horiek guztiak etxean edukitza eta klik batean behar ditugun baliabideak eskuragarri edukitzea. Gertaera edo zein zailtasun edo zein behar suertatuta ere klik batean duzu materiala eskuragarri eta hori guretzako ikaragarria izan da. Euskaratik eta euskaraz Euskal Herri inklusiboa sortzea da elkarteko kideen helburua eta bide horretan aletxoa jarriko du proiektu honek. Herritarrak koloretako betaurrekoa jantzi eta norbere ingurua zirpiztintzeko egitasmoa erabilgarri daia da. Euskararen inguruko berrietan, Nafarroako Kontseiluak legez kontrakotzat jo du Euskara meritu izatea eremu mistoko osasun arretan. Euskalgintzaren Kontseiluak Euskara mespretxatzea leporatu dio Nafarroako Kontseiluari. Nafarroako Kontseiluak legez kontrakotzat jo du Euskara meritu izatea eremu mistoko osasun arretan. Nafarroako gobernuak iazko abenduan onartu zuen merezimenduen dekretua. Euskalgintzako eragileek eta zeinbat talde politikok gogor kritikatu izan dute dekretu hori. Araua indarrean sartu aurretik, beharrezkoa du Nafarroako Kontseiluaren irizpidea. Atzo heldu zen txostena eta bertan organo aholku emaileak are dekretu murriztaileagoak galdegin du.
Izan ere, legearen aurkakotzat jo du euskara meritu izatea osasun bideak eremu mistoan egiten dituen deialdi guztietan. Ez du halako mugarik eskatu gainerako hizkuntzentzat. Nafarroako gobernuko bozeramailea Amparo Lópezek honen inguruko iritzia eman zuen. La valoración es muy favorable en el sentido de que la parte de núcleo y la parte de policía foral, en la que también impactaba el resultado, es positivo, y respecto a las consideraciones que tienen las vamos a tener en cuenta y vamos a atender a su dictamen. No obstante, en este momento estamos desde Función Pública analizando el alcance de este informe, porque es un informe extenso que hay que analizar. Lo recibimos, como bien dices, el viernes a última hora de la tarde, estamos a martes y estamos trabajando en ello, pero siempre dentro de los contenidos y las formas procedimentales adecuados, dentro de un respeto máximo a la ley y a las consideraciones jurídicas recibidas. Aitzitik, ELA sindikatuak Nafarroako Kontseiluaren irizpidea euskararen aurkako erasotzat jo du. Merezimenduen dekretuari buruz, ELAk esan du hasieratik egin zuela arau horren aurka, hizkuntza eskubideen aurkakoa dela iritzita. Hori dela eta, sindikatuak ezinbestekotzat jo du euskararen lege berri bat onartzea, euskarari ofizialtasuna aitortuko diona Nafarro osoan. Migrazio arloko eskumena eskualdatzea adostu dute Eusko Jaurlaritzak eta Espainiako gobernuak. Heltzear zegoen eta heldu da Espainiako gobernua eta Eusko Jaurlaritza ados jarri dira migrazio arloko eskumenak eskualdatzeko. Jakinarazi dutenez, ituna egin dute migratzaileen harrera eta babes eskumenak Gasteizko gobernuaren esku usteko. Gernikako estatutuan jasota dagoen arren, Pedro Sánchezen inbestidura akordioan jaso zuen transferentzia EAJak. Bai, gaur arratzaldian beste eskualdatze bat itxi dugu, Madrileko gobernuarekin, migrazioaren inguruko eskumena ekarriko dugu gure erkidegora, Euskadira. Horri esker Eusko Jaurlaritza arduratuko da aurreratzean migratzaileei harrera egiteaz. Nazioarteko babesa lortu duten migratzaileei gehienez 6 hilabetez enplegua lortzen, etxebizitza bilatzen eta haiek gizarteratzen laguntzeaz arduratuko da. Eusko Jaurlaritzak urteak daramatza zerbitzu horiek eskaintzen, baina orain eskumena berea izango da. Migrazioaren bigarren faseari lotutako zerbitzuak dira, dena den asilo eta kanporatze eskumenak Madrilen esku geratuko baitira. Errefuxiatuentzako harrera zentroen kudeaketa ere ez da Jaurlaritzan esku geratuko. Kontzertu ekonomikoaren bidez kalkulatu dute zerbitzu horien kostua urtean 2,4 milioi eurokoa izango dela, eta Arabak, Bizkaiak eta Gipuzkoak Espainiako estatuari egin beharreko ekarpenari kenduko diote kopuru hori aurrerantzean. Espainiako estatuak Euskal Autonomia Erkidegoari ematen dizkion zerbitzuengatik jasotzen duen ekarpena da. Transferentzien batzorde mistoan sinatu behar da akordioa. Baina oraingoz ez dago zehaztuta noiz izango den. Espainiako gobernuak Euskal Autonomia Erkidegoan duen ordezkariak Denis Itsasok adierazi du datozen egunetan iragarriko dutela noiz egingo duten bitariko bilera hori otsailean hitzartutako 3 eskumenak Euskal Autogobernuaren esku usteko. Ziurtatu du hala ere zorrotz lan egiten dutela eskumen horiei segurtasun juridikoa emateko. Langileen aldarrietan Gasteizko Txagorritxuko urgentzietako langileen ganagoaz. Astelenetik hasita egunero egiten ari duten moduan, Txagorritxu ospitaleko larrialdietako zerbitzuaren egoera kaskarra salatzeko kontzentrazio berri bat burutu dute langileek. Azaldu dutenez, gero eta lan karga gehiago jasan behar dute, zerbitzuaren kalitatean eragin zuzena izaten ari duena. Langileen integritate fisika eta psikologikoa arriskuan dago, akatzak izateko arriskua areagotu eginda, eta ondorioz pazientearen segurtasuna arriskuan dago. Langileek ezin dute gehiago eta egoera jasanezina da. Egoera hau, Arabako esiaren desegitearen ondorio zuzena dela adierazi dute. San Martingo Paka itxi egin zuten, Santiago Ospitala desmantelatzen ari dira, eta lehen arreta desmantelatzen ari dira guztiz. Eta azkenean urgentzietara etortzen dira, beste leku batzuetan hartatu egin beharko ziren beste egoera batzuk, ez? Hobera egiteko, neurri zehatzak eskatu dituzte. Langile kopurua handitzea, langile horiek estabilitatea izatea eta lan baldintza honekin.
Zuzendaritzak eskakizun hauek ezeztatu dituela salatu dute, negoziatzeko borondate errealik erakutsi ez duela azalduz. Egiten dira bilerak, hori egia da, baina ez da benetako negoziazioa mai gainean, eta hori da aldarrikatu egiten ari garela, ez? Egin behar duguna da edukiak izatea aurrera pausoak egiteko. Gauza korrela, eguneroko elkarretaratzeak egingo dituzte ospitaleko langileek, goizeko 7:30, zerbitzuaren hobekuntza lortzeko negoziazio erreala lortu arte. Arabatik Nafarroara. Nafarroan basoko lanetan aritzen diren suhiltzaileak lanaldi prekarioak dituztela salatu dute. Baso suhiltzaileen plazak ez dira lanaldi osoko lanpostuak eta egonkortze prozesua ezinbestekoa iruditzen zaie. Nafarroako baso suhiltzaileek prentsaurreko bat egin dute estabilizazio prozesuari buruzko informazioa eta zuzendaritzarekin izandako gatazkei buruz informatzeko. 2012 urtean, Nafarroako gobernuak suhiltzaile plazak sortu behar izan zituen. Plaza horiek egonkortzeko prozesuan daude orain, epai judizial batzuen ondorioz. Epai horien arabera, baso konpainien beharrak betetzeko egiten ari ziren kontratuek lege iruzurra eragiten zuten, eta haien lan harremana finkotzat edo aldizkako mugagabetzat jotzen zen. Arrez gero eta orain arte, Nafarroako gobernuak ez du inolako jarduerarik egin plaza horietan eta lanaldi partzialak dituzte. Egonkortze prozesua hastearekin batera, Gorka Bidartek plaza horien berezitasunak azaldu ditu. Nafarroako gobernuak 19/2022 foru legea aurkeztu zuen, eta horren idazketari buruz egiaztatu da plaza horien beriztasunak hasten direla. Ez dira lanaldi osoko plazak, eta ez da inoiz oposiziorik egon hoiek betetzeko. Lanaldi partzialeko lanpostuak direnez, lanpostu hoietako lanpostuetan esperientzia duten langileak kaltetatuta ateratzen ziren administrazioko beste zerbitzu batzuetan urte osoan aritzen diren bitarteko langileen aldean. 2022ko udan, egoera horren aurrean, arazo hori legebiltzar taldeei helarazi zitzaien. Baremazio aldatzeak neurri batean arindu zuen gaur egun lanpostuak betetzen dituzten langilei egindako kaltea. Denbora horretan guztian, bilera ugari izan ditugu suhiltzaileen zuzendaritzarekin eta barne zuzendaritza nagusiarekin. Jakiteko nola definituko dituzten plaza horiek eta zein izango den kontratazio denboraren ehunekoa. Plaza horien prekarietatearekin amaitzeko beharra adierazi diegu. Urteko 12 hilabetetan kontratazioa osoa eginez. Beraz, egonkortze prozesua ezinbestekotzat jotzen dute. Horrela, plaza guztien kontratazioa 12 hilabetekoa izatera iristeko negoziazio aukera eskatzen dute. Hala ez bada, mobilizazio dinamika bati ekingo diotela azpimarratu dute. Bizkairagoa zorain, Bermeoko saliko langileen borroka babestu du udalak. Salika kontserba enpresaren egungo egoerak sortutako kezkaren erdian, Bermeoko udalak babes osoa adierazi die Salikako langilei eta euren borrokarekin bat egin du. Hala, prentsaurreko bateratua egin dute. Bertan egon dira hain zuzen ere Bermeoko alkatea den Nadia Neme Somali, Xabi Ortuzar Butron alkateordea eta Salika kontserba enpresa batzordea osatzen duten ELA, LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuetako ordezkaria. Bermeoko alkate Nadia Neme Somalik langileen eta enpresako zuzendaritzaren arteko zubilanak egin eta bi aldeekin izandako bileren berri eman du. Gure aldetik langileen eta enpresako zuzendaritzaren arteko zubilanak egin dugu. Kezkatuta gaude, ertek eragiten dauen herriko familien gaitik. 2023an bezala, Salikako langileak dira berriz ere enpresarako plan estrategikorik ez izatearen ondorioak ordaintzen dituztenak. Berriro ere, erabiltzen da, erte tresna, enpresa flexibilitate edo malgutasun handiagoa izateko langileen lan jardunaldien gainean. Erteak iraun dituen ia 14 hilabete hauetan langileegan sortzen ari den eragin ekonomiko eta soziala. Oso kezkagarria izaten hasi da. Bi aldeekin bildu ostean alkateak langileen eta enpresako zuzendaritzaren jarrera eta errespetua azpimarratu ditu. Alkateak Salikak aurrera ateratzeko duen plana ezagutu ahal izan du, eta dioenez arreta zentzun zuen eta lehen fruituak ematea espero du. Beraz, ez dugu amore emango gure enpresaren aurrean
erakusten ari baita ez dagoela prest bere privilegioak galtziko. Ez salikanez. Salikako langileak ez dugu onartzen erde. Hala ere, sindikatuetako ordezkariek eta enpresako langileek haien egoera aldarrikatu nahi izan dute prentsaurrekoan, agerian utziz 14 hilabetez ertean daramaten familien zailtasun egoerak. Amaitzeko manifestazioa egin dute Bermeoko kaleetan zehar bertaratutako guztiek erterik ez aldarripean. Aurrekontuen gaiari helduz, Nafarroako gobernuak ez du aurrekontuetan sartu Nafarroako familiek 100 euroko diru laguntza jasotzea. Beraz, airean dago orain. Nafarroako gobernuak ez du 2024ko aurrekontuetan sartu hilean 100 euroko laguntza 3 urtetik berako seme-alaba bakoitzeko duten familiei. Joan den martxoan onartu zen ekimen bat urte osorako atzera eraginezko ondorioekin, baina joan den abenduaren 31an ez du eraginik izan. 2023ko ekitaldira mugatutako laguntza zen azaldu du foru gobernuak, eta beraz familia onuradunek aurten utziko diote laguntza jasotzeari. Horrela, familiek laguntza kobratu dute azken hilabetetan, deialdia amaitu arte. Oraingoz ez da beste berririk izan, eta ez dago aurreikusita epe laburrera ere. Izan ere, aurrekontuetan ez dago gai horretarako berariazko partidarik. Asteazken honetan, Eskubide Sozialen Departamentuari laguntzaren arduradunari egindako zuzenketak eztabaidatu dira, eta ez da funtsik sartu helburu horrekin. Nola nahi ere, datozen hilabetetan ekimenen bat hartzeko aukera zabalik dago. Aurreikuspenen arabera, gobernu zentralak laster onartuko du familien legea eta izapidetzen hasi berri da. Espainiako gorenak Puigdemont ikertuko du terrorismoagatik, epaiek erabaki dute Kataluniako Generalitateko presidente ohiaren aurkako auzi kriminal bat irekitzea tsunami aferagatik. Frantziar Senatuak argi berdea eman dio abortatzeko askatasuna Frantziar Konstituzioan sartzeari. Gehiengo zabalarekin izan da onartua. Goi ganbera osatzen duten senatarien artean 267 bozkatu dute alde eta 50 berriz kontra. Astelehenean bilduko da parlamentua oniritzia emateko. Votant 339. Exprimé 317 pour 267 contre 50, le Sénat a adopté. Naturaguneen galera eten nahian eta egoera iraultzeko helburuarekin, Europako Batasunak natura lehen eratzeko araudia ezarriko du indarrean. Batasunak konpromiso hartuko du lur eta itsas eremuen 20% lehen eratzeko 2030 urtea baino lehen. Die Abstimmung ist geschlossen. Europar Batasun osoan ekosistema degradatuak lehen eratzeko Europako lehen legea onartu du parlamentuak. 2030erako gutxienez, lehorreko eta itsasoko eremuen 20% berreskuratu nahi da.
eta 2050erako behar dituzten ekosistema guztiak lehen eratzeko helburua ezarri du Europar Batasunak. Helburutza dute ekosistema degradatuak birsortzea, klima eta biodibertsitate helburuak lortzen laguntzea eta elikagaien segurtasuna hobetzea. Baina helburu orokor horiek lortzeko estatukide gutxienez lege berrien jasotako habitaten 130 lehen eratu behar dute, egoera txarretik onera igaro daitezen 2030ean. 160 igoko da 2040ean, eta 190era 2050ean. Baina kontuan izan behar da Europako habitaten 180 baino gehiago egoera txarrean daudela. Behin legea onartuta esan nahi du 27 herrialdeek natura berreskuratzeko politika komuna izango dutela. Esto significa que los 27 países van a tener una política común para restaurar los ecosistemas degradados, los hábitats en mal estado, los suelos, para mejorar los índices de biodiversidad de los distintos ecosistemas. Ildo horretan behin eremu bat egoera honean dagoenean, Europar Batasuneko herrialdeek modu nabarmenean ez hondatze zainduko dute. Era berean legeak eskatzen du baso ekosistemetan hainbat adierazleren bilakera positiboa izatea, eta 3.000 milioi zuhaitz gehiago landatzea. Estatukideek halaber gutxienez 25.000 kilometro ibai ibilgu libre bihurtu beharko dituzte, eta bermatu beharko dute ez dela galduko hiriko berdegunen eta hiriko zuhaitz estalkiaren nazioko azelera osoa. Natura berreskuratzeko legea aldeko 329 botorekin kontrako 275ekin eta 24 abstentziorekin onartu da. Hurrengo pausa zein izango den, Europar Batasuneko egunkari ofizialean argitaratu eta 20 egun geroago indarren sartu aurretik kontseiluak onartu beharko du. Nazioartetik Euskal Herrira bueltan, Gaizka Izagirre pantailak euskarazteko kidea dugu gurean. Gaurtik aurrera, ostegunero euskarazko estreinaldiak aurkeztuko dizkigu, ez galdu. Pantailak euskarazen lanari esker, orain urte gutxi pentsa ezina zen aurkeztera gatoz. Astero, euskaraz esainatzen diren eduki nabarmenen bideo bat osatuko dugu sarean zabaltzeko. Zinema aretoetara joatearen garrantzia azpimarratu nahi dugu eta horrekin batera gogorarazi Negu Hurbilak, Bizkarsoro, Museoaren Zaindariak eta Patrick pelikulak dauzkazuela ikusgai euskaraz zinema aretoetan. Goazen asteko esainaldi nabarmenekin. Avatar, azken aire maixua. Euskaraz azpidatzia egoteaz gain, bikoiztaile euskaldunen elkarteak bikoiztutako bertsio bikaina ere topatuko duzue. Netflixen dagoen 8 atalez osaturiko miniserie hau, animaziozko telesail ezagunaren ezurraragizko moldaketa da, abentura eta fantasia uztartzen dituena. 100 urteko gerra baten ostean suntsitua izan den mundu batean girotzen da. Gerra horretan, pertsona batzuk 4 elementuetako bat menderatzeko gaitasuna daukate. Ura, lurra, sua edo airea. Laurak menderatzen dituen bakarra gure protagonista Ang Avatarra izango da. Gose jokoak saga arrakastatsuaren film berriena ere euskeraz goza dezakezue. The Hunger Games film seriaren 5. eta azken zatia da, eta 2012ko The Hunger Games filmaren aurrekari gisa balio du. Aktore ezagunez josia, Euforia telesaileko Hunter Schafer adibidez, edota Game of Thrones telesailean Tyrion Lannister gorpuzten zuer Peter Dinklage besteak beste. Primeraneko eduki pare bat ere nabarmenduko ditugu noski. Jon Arretxe idazlearen eleberrietan oinarritutako Ture detektibaren telesaila osorik daukazue ikusgai, eta bestetik gomendio bat, Kolapsoa telesaila. Euskeraz bikoiztua eta azpiritulatua. 8 atal dituen miniserie paregabea da, eta kapitulu horietako bakoitza sekuentzia plano bakar batean grabatua dago. Hasieran ezagutzen ez dugun gertaera konkretu batek, gizartearen erabateko kolapsoa eragin du. 8 gertaera independente dira, kolapsoa eragin duen gertaeratik egun desberdinetan kokatuak. Bakoitza denbora errealean grabaturiko emozioen errusiar mendiba da, non abentura, akzioa, drama eta larritasuna lehen pertsonan eta ekintzen barnean egongo bazina bezala biziko dituzu. Larrigarria eta frenetikoa da, aparta. Honakoak izan dira asteko euskerazko estreinaldi nabarmenenak, baina gogoratu zernonikusi.eus webgunean zehatz-mehatz dauzkazuela sailkatuak asteko estreinaldi guztiak. Munduari begiratzeko modu bat lelopean, euskarazko 28 emanaldi antolatu ditu Loraldiak Bilbon. 10. aldia du jaialdiak eta martxoaren 4tik martxoaren 23ra bitartean izango da. Jaialdia gertutik ezagutzeko Amaia Ozerin, Loraldia jaialdiko komunikazio arduraduna dugu pantailaren beste aldean. Arratsaldeon, Amaia. Kaixo, arratsaldeon. Ongi ba, hasteko aurkeztu iguzu Loraldia zer da eta nondik dator? Bueno, Loraldia da euskal kultura garaikidea, begirada gaur eguneko begirada batez eta disiplina anitzak uztartuz,
aurkezten duen, gizarteratzen duen proiektua. Festibala batekin hasi izan duela 10 urte eta gaur egun, aurten ospatzen dugula gure 10. urte urrena, gaur egun hainbat proiektu ezberdin ditu, garrantzitsuena festibala dela. Disiplina anitzak aipatu dituzu, zer topa dezakegu esaterako? Urtengo edizioan badaukagu bertsolaritza, literatura, musika, artea, dantza, eta digitala, hausnarketak, mendi irteera bat, podcast bat zuzenean, baditugu 11 ekintza ezberdin. Hau guztia, zertarako? Euskal kulturan sortzen diren proposamenak, euskaraz sortzen diren proposamenak plazaratzeko, gizarteratzeko eta publikoari helarazteko eta baita ere sortzaileek nolabait beraien lana aurkeztu ahal izateko eta gainera gure helburua da erakustea euskaraz sortzen den kultur proposamenak edo baliabideak munduko beste kultura baten mailan daudela eta folklorismotik iesi nolabait modu abanguardista eta moderno batean aurkeztu. Esan bezala, 10 urte beteko ditu egitasmoak aurten, proiektuak lortu duen babesa handia dela esan dezakegu orduan, ezta? Egia esan, hasieratik gizartearen babesa izan genuen eta baita ere euskal sortzaileen babesa. Lehenengo ediziotik izan zala 3 eguneko edizio bat, hasierakoa. Lehenengo ediziotik babesa handia eta gogotsu etortzen ziren, ez? Eta baita ere, nola ez, erakundeen laguntza izan dugu batez ere Bizkaiko Foru Aldundiarena, Kultur Sailarena, eta horri esker, 10 urte bete izan ditugu, eta esan bezala, gaur beste 11 ekintza bideratzen ditugu. Euskal Herritarrok gainera, tradizioari heltzen diogu kultura arloan gehien bat askotan. Orduan esan dezakegu, horrelako jaialdi batek eta Euskal Herritarrok bestelako sormen batzuk ere baditugula erakusteak, positiboa dela, ezta? Tradiziotik edan da, baina gaur eguneko begirada batez, proposamenak dira gaur eguneko kulturak eskaintzen dituena eta inkluso disiplina ezberdinak uztartuz, sortzaile ezberdinak ere batuz, eta bar. Munduari begiratzeko modu bat eta jaialdiaren aurtengo leloa, zer dela eta? Kirmen Uribek idatzitako poema batean jasotzen da esaldi hori, hain zuzen ere poema hori duela 20 urte zaharregia, txikiegia agian ikuskizunean estreinatu zuen bai Kirmenek Rafa Ruedaren eta Mikel Urdangarinekin batera, eta aurten 20. urte urren hori ospatzeko Loraldia Festivalean izango dira martxoaren 13an. Eta hortik helduta ikusi genuen borobildu egiten zuela baita ere gure helburua eta gure asmoa, ez? Eta orduan erakutsi nahi dugu euskaraz sortzen den kulturak badaukala munduari begiratzeko modu propio bat eta erakarri nahi dugu mundu hori ezagutzen ez duenari ere nolabait ezagutu dezan zertan gabiltzan gaur egun euskaraz sortzen eta zenolako lan anitzak, ederrak eta ikusgarriak egiten diren. Sormenen artean podcast bat egongo dela ikusi dugu, nola okurritu zaitzue podcastaren ideia eta nola emitituko da? Podcasta izango da zuzeneko emisio bat, bertan egingo dute saioa, kasu honetan Guggenheim Bilbao Museoaren auditorioan egongo dira, emakume talde batek sortua, emakume sortzaile talde anitza, musikariak, literatura andreak, gidoilariak, dantzariak, bertsolariak, denetarik izango dira, eta ideia sortzez lokatza podcastetik dator, lokatza podcasta ondasari bat irabazi zuen 2022an, eta 2022an proposatu genien ia atrebituko liratekeen Loraldian zuzeneko emanaldi bat egitea, ez? Iaz ez genuen aukerarik izan, eta aurten
nolabait plazaratzeko konpromiso hartu genuen, eta atsegin handiz, hortxe izango ditugu martxoaren 10ean. Webgunean kuskusatzen enbilela lorazainaren figurarekin egin du topo. Zer da lorazaina eta zer da lorazain eguna? Lorazainak dira loraldiaren zaleak edo jarraitzaileak, laguntza simboliko bat da, nolabait babesa ematen digute eta dira publiko bezala etortzen direnak, edo euskalzaleak, kulturzaleak eta abar, eta doako programa bat da, ez dauka kosturik beraientzako, baina bai nahiko abantaila handiak, ez? Lehentasunez jasotzen dituzte albisteak eta informazioa, programazioa ere lehentasunez jasotzen dute eta aukera daukate epe mugatu batean sarrerak inor baino lehen erosteko aukera izateko eta prezio merkeagoan, urtean zehar antolatzen ditugu ekintza esklusibo batzuk beraientzako, opariren bat ere aukera izaten dugu eskaintzeko beraiei, eta zenbait ekitaldi beraientzako bakarrik antolatzeko, eta festivalaren programazioaren barnean urtero antolatzen dugu lorazain eguna deitzen diogun egun bat, ekintza doakoa da beraientzako egun horretan, eta beren beregi prestatzen dugu ekintza berezi bat, nolabait gizarteari ere eskerrak emateko eta haien babesa eskertzeko eta beraiekin egoteko patxada lasaia hartzeko. Jaialdira hurbilduko diren euskal herritarrei zer izango zenieke? Animatzea, etortzea euskaraz sortzen den kulturaniztasun hori eta mundu koloretsu hori horretaz disfrutatzera, programazioan aurketuko dutela ziur atsegin duten ekintzaren bat, eta aurten bereziki gainera esfortzu handiagoa egiten ari gara baita ere euskalduna ez den publikoarekin, ez? Nolabait, munduari begiratzeko modu bat, lelo horrekin bat eginez, gurera hurbildu daitezen eta ikus dezaten zer galtzen duten euskal kulturara hurbiltzen ez badira. Ateak zabalik daude beraz, Loraldia Festivalaren nondik norakoak bilduta, heldu gara amaierara. Eskerrik asko, Amaia Ozerin, Loraldia Jaialdiko komunikazio arduraduna. Mila esker zuei. Beste jaialdi batzuei begira, hasi da Gutun Zuria Bilbo letren nazioarteko jaialdia, hitzabia puntu hartuta, solasaldiak eta elkarrezketak dira protagonista. Hitzaren adierazpen guztiei begiratu die Gutun Zuria letren Bilboko jaialdiaren edizio berriak. Arduradunek berba Dariola lelopean ikasleentzako topaketak, itzulpengintzako prestakuntzak, literatur solasaldiak, euskal sorkuntzari buruzko topaketak eta sormen prozesui buruzko hitzaldiak prestatu dituzte. Gutun Zuria Bilbao letren nazioarteko jaialdia mugarik eta aukera mugarik gabeko lurraldea izan da urten, eta hitzaren adierazpen guztiei begiratu dio 16. edizioak. Berba Dariola izenburupean 100-tik gora sortzaiek parte hartu dute, tartean direla izen ezagunenak ere Maria Asun Landa, Juan Maiorga edo Arantza Urtabizkaia adibidez. BBK eta Azkuna Zentroak BBK Gutun Zuria Bilbao ohorezko saria banatu dute 3. aldiz. Aurten Maria Asun Landa euskarazko aur eta gazte literaturaren berritzaile handiari eta Juan Maiorga antzerkiak eta egileek arte ezenikoei egiten dieten ekarpena irudikatzen duen dramaturgari eman diote. Nik usteet, Maiorgak esaten du alderantzizkoa, baina nik usteet egin detenagatik akordatu direla nerekin. Nahiko adina handia daukat dagoeneko eta makila gainera ondo datorkit alde hortatikan. Literatura gehiago lotzen dut, zuk esan bezuna, ez da arnaz hartzen laguntzen digu, ez? Edo ez digu sendatuko, baina esango digu zer daukagun, ez? Irakurriak ere nibiltzen dira ikastaroetan eta beti animatzen ditu idaztera. Idaztera zen ere espresatzea bere burua. Ezagutzea esperientzia literarioa deitzen zaiona. Gutun Zuriaren edizio honek 2 nobedade aurkeztu ditu aurten, Gutun Zuria Pro liburuaren mundu profesionalari zuzendutako kongresua eta Gutun Zuria Zabalik letren hibridazioaren inguruko elkarrizketagune berria, jaialdia urte osoan irekita mantenduko duena. Zinearen bidez natura aztertzen ari dira Donostia eta Tolosan, Gnat zinemaren 4. edizioan. Abian da Gipuzkoako natura eta ingurumeneko zinema erakusketaren 5. edizioa.
Arrakasta handia du ekimenak eta horren lekuko, jendez lepo bete da Donostiako antzoki zaharra, Egoitsusak zuzendutako Amalur filmaren proiekzioaz gozatzeko. 2015-tik aurrea Gipuzkoako Aldundiak hartu zuen bere baitan, eta orain dela 4 urte zinea eta dokumentalak erabiltzen ditugu baita ere, Genat izeneko erakustaldiak egiteko, ez? Jose Ignacio Asensio Gipuzkoako Foru Aldundiko Igunumen diputatuak azpimarratu du ingurumena zaintzearen garrantziari buruz hausnartzea dela jaialdiaren xedea. Ostiralera bitarte, Con el oído del búho eta Hijos del hielo dokumentalak proiektatuko dituzte antzoki zaharrean, eta De Parke en Parke Doñana Tolosako Topiken. Dokumental emanaldiaz gain, Miguel Delibes, Joaquin Araujo, Carlos de Ida eta Unai Pascual adituek hitzaldi interesgarriak eskainiko dituzte. Bai klima aldaketa dela, bai transizio ekologikoa dela, bai transizio energetikoa, baita ere biodibertsitatea. Bueno, gaur egun dauzkagun arazo horiei erantzun bat emateko, ez? Eta ikusten da, badaukagula hori inkietude hori edo badaukagula gina hori, ez? Eta gina hori, adituekin solasaldian egitea, nik uste dute aukera paregabe dela. Emanaldi guztietako sarrerak doakoak dira, eta antzokietako lehiatiletan eta webguneetan eskura daitezke. Gernikan tradizio da azoka, bestalde Erdiaroko giroan dator hurrengoa. Adi. Gernikako merkatari elkartuak bere ohiko neguko azoka antolatu du, martxoaren 1, 2, 3 eta 4 Aurten Erdiaroko gaia aukeratu dute denboraldi aldaketako produktuak sustatzeko. Dagoeneko finkatuta dagoen Winter Marketean 50 saltokit parte hartuko dute, Gernikan erosi eta Erdiaroa bizi lelopean. Kolektibotik diotenez Gernikako merkataritzaren jaia izango da, eta Erdiaroko jardueren erakargarritasunak babestuko du. Erdiaroarekin lotutako hainbat ekimen ekarriko baitituzte, eta edizio honetan Gernika lumoko merkataritza eta giro soziokulturala dinamizatzen laguntzaren aldeko apustua egin da. Alde batetik, elkarteko 50 establezimendu baino gehiagok beherapen handiekin itzi dute denboraldia neguko azokaren edizio berri batean. Helburua da gernikarrak bai Busturialdeko eta beste eskualde batzuetako bezeroak erakartzea. Bazkideen jarduera komertziala dinamizatzeko lan egiten dute, merkatu berezi hau bezalako ekimenekin denboraldiaz eskaintza harrigarriekin izten duena. Kaleetan Gernikako merkataritzaren kalitatea eta barietatea aurkituko ditugu. Ekimen horien bidez, herriko merkataritza jarduera oro har animatzen eta herriari bizia ematen ere laguntzen dute, merkataritza kolektibotik nabarmendu dutenez. Neguko merkatu berezirako ezarritako ordutegia honako hau izango da. Ostiralean, martxoaren 1 10:00 8:00, larunbatean, martxoaren 2 10:00 2:00, eta astelehenean, martxoaren 4 10:00 8:00. Eskaintza zabala eta askotarikoa izango da. Gizon, emakume, gazte eta haurrentzako moda. Umentzako gaiak, dekorazioa, mertzeria, drogeria, lurrigintza, osagarriak, zapatagintza, altzariak, besteak beste. Saltoki Gernikarra beti kokatzen den lekuan egongo da, Urtarrilaren 8 eta Igande Alegriako plazan gehien bat, baita Barrenkalean, Andramarin, Barrenkale Barrenean eta Adolfo Uriosten. Gernikatik Gasteizera goaz, Alde Zaharrera hormairudiak ezagutzera. 2007an hasi zen Gasteizeko etxe aurreko hormairudien proiektua. Hiriko artista eta bizilagunek lankidetza prozesu baten bitartez osatu dituzte adierazpen artistiko hauek. Gasteizko hormairudi parte hartzaileen ibilbidean proiektua sortu zen 2007an. Hemen atzean dugun hormairudia izan zen lehenengo hori 2007koa. Proiektu honen sorreran egon ziren Bermaister Aizpak, Veronika eta Kristina, Brenan Duarte artista ere parte hartu zuen, eta berein helburua izan zen ez Alde Zaharra polita egitea, baizik eta saretzea eta jendea enredatzea. Sortzea parte hartzearen giroa eta parte hartzearen klima, eraberritzea ez bakarrik hormen irudia, hormen itxura, baizik eta komunitatea. Eredu parte hartzaile argia da proiektua. Mural bakoitzaren atzean diseinutik hasita margostera arteko prozesu sakon bat dago.
Bakoitzak ditu bere sarmak, baina gutxi gora bera prozesua antzekoa da guztietan. 2 astez egiten da diseinu prozesua, eta horretarako erabiltzen dira dinamika parte hartzaileak, ideien ekaitzak, bakoitzak ikertzea eta ideiak ekartzea. Diseinua prest dagoenean pasatzen da paretara. Voluntario bakoitza iristen da, daukan denboraren arabera, eta beti dago norbait koordinatzen, eta horma irudi hauen xarma, bada horrek sortzen den giroa eta parte hartze giroa, baina baita ere, akasunak direla, ez dira perfektuak, jende askoren artean eginda daudelako. Buruilleria plazan aurkitzen den denboraren harira murala da sortu zuten lehenengoa. 13 bolondresek parte hartu zuten. Lehenengoa izan zena, ideia asko ekarri ziren, baina batez ere inspirazioa etorri izan plaza honen izenagatik. Plaza da Buruilleria plaza, Buruilleria da existitzen ez den ogibide bat, baina hemen Gasteizko zona honetan 13. mendean bazegoela ogibide hau, oihalak egiteko ogibidea. Horrek ematen digu aukera zeozer koloretsua egiteko, zeozer mugimenduarekin, eta horrek emango digu eskusa hitz egiteko denboraz, baina hitz egiteko Gasteizko jendeaz ere. Bai 13. mendeko jendeaz, bai gaur egungoaz. Alde Zaharrean guztira 11 mural daude, horietako asko hiritarren istorio eta adierazpenez apainduak. Horma irudi bakoitzaren atzean talde bat dago, eta talde horrek zerotik pentsatzen du, momentu bakoitzaren inspirazioan araberakoa da. Artium Museoaren aurrean dagoena, hori inspiratu zen eraikin horren eraikin horrek izandako erabileran, liburutegia zela, eta ikusiko zuen azpian daudela laminak eta liburuak, baina baita ere momentu horretan, genekien hurrengo urtean Gasteiz emango ziotela Green Capital titulua. Eta orduan horrek pentsarazi zien ingurunearen zaintzaren kezka horretan, eta izenburua bada zer egingo dugu dakigunarekin. Mural bakoitzak badu bere kontakizuna, hauek ezagutu ahal izateko bisita gidatuak egiteko aukera dago. Badaude detaileak izkutatuta ere, baina nahiago dut ez esatea eta jendeari gomendatzea etortzeko bisitan. Ze proiektuari lotuta gauden hainbat pertsonek egiten ditugu bisita gidatuak Alde Zaharreko horma irudiei eta bertan sekretu asko kontatzen ditugu hauen inguruan. Web orrialdea da muralismopubliko.com eta hor duzu informazioa, telefonoa, e-maila eta gu beti pozik. Bizita gidatu hauen bidez, Gasteizko izaera parte hartzailearen ikur bilakatu diren irudien beste begirada bat izan dezakegu. Ikusi musika zuzena saioko gaurko taldea. Urakura bezala, dena bostatzean, mapatean agertzen, zara gaualdean. Eta dena argi duzula, aurkitzen gara, baina berandu da, baina betirako da, idatziko duguna. Bertan banintz bezala, egin ezagun dena, eta dena helduko da. Garaiz baina berandu. Besterik ez gure aldetik informazio gehiagorako badakizue sartu gure sare sozialetan edo 11.eus atarian. Jarraian, Suaiaren mantra abestiarekin utziko zaituztegu. Asteburu ona pasa. Naturatik deskonektatu, ongi etorri algoritmo erreinura, nahi duzu berriz konektatu, jaitsi nirekin infernura, errautsetatik eraikiko dukulako, barneko paradisua. Hiltzen uzten, ari naiz hiltzen uzten, nire barnean bizitzen, mundu matarikatu horri fallaken jo. Hiltzen uzten, ari naiz hiltzen uzten, nire barnean bizitzen, mundu matarikatu hori fallaken jo. Erantzun guztiak dituzu kapitalismoaren logikan, ulertu ezinik zauzkate zure buruarekin hamika. Coaching bakar batek ere ez dizu hau irakatsiko, eta pentsamendu positiboa ez labotzan.